kanpoko orbita batean aritzen da Robik, hiperteleskopioarekin planeta berrien bila. Baina gehien gustatzen zaiona zera da. Zerua argiz betea ikustea eta aurkitzen dituen izarrez eta planetez istorioak asmatzea. Personaiak asmatzen ditu, izaki arraroak, eta baita makina zaharrak ere zeruko izarrak beraien artean lotuz. Robikek izugarri maite du gauak zeruan marrazkiak asmatzen ematea, baina egia esan ez du denbora askorik izaten horretarako. Ia beti lanpeturik egoten da teleskopiotik bea planeta berrien bila. Planetez inguraturiko izar bat aukitzen duenean, zirkuitoak zeharo berotzen zaizkio eta antenetatik sekulako txinpartak ateratzen zaizkio. Hor daude, baina enfokatu behar dira. Horrela, hortxe dago. Nola deitzen da sistema hori? Sistema horri alderamin deituko diot. Horixe delako izar nagusiaren izena. Baina gehien interesatzen zaidana, planeta hori aztertzea da. Zergatik planeta hori? Zer du berezia puntutxo horrek? Niri besteen antzekoa iruditzen zait? Ikus dezagun esponentzialki handitua. Ea telexaren handitze mandoa badabilen. Bai, hortxe dago. Planeta hori berezia da. Azaleran ur likidoa izateko, izarretik distantzia jakin batera egon behar da. Distantzia horretara dago, hain justu. Izarretik urrutiago balego, hotza handiagoa eginen luke, eta ura hormatu edo izoztu eginen litzateke. Eta hurbilago balego, izarraren beroak irakin jaraziko luke eta lurrundu eginen litzateke. Lan ona, Robik. Nola deituko diogu planeta horri? Nebur izena emanen diot planeta horri. Eta handiena den ilargi horri Nerin deituko diot. Eta txiki horri Xela. Zeinen izen arraroak jartzen dituzun. Endrebe xamarra ez zotezaren... Ez da endrebes esaten, aldrebes baizik. Eta ez dira arraroak. Niretzat izen guztiek dute sanairen bat, baina nire izen moduloa aldrebes xamar dabil. Beno, baina aurrek jakin nahi dute planeta horretan urikote dagoen. Bai, jakina, nik ere bai. Baina argia aztertzeko minutu batzuk behar ditut.